Bai, partidu, orokorren hartuten nik uste nahiko nahi izan dela ez. Hasieran nik uste taldiko oso ondo urten dabela, bai erasun da, bai defentsan egixe da, gola sartuta gero pixkat koste jakule ez, hogeita bosgarren minututik aurrera lehenengo zati hori bukatu arte nik uste hor pixka koste jakule eta desajustu batzuk egiuzela batez bet defensan, baina gero atzen alditxik urte hau nien, hori ez, lehenengo 2-3 minututan 2 aukera argi, hor ikusi hori ez, taldi berriro ondo jarri dela zela izen eta gaurko partiko ez eskule eskapau ez, da, baina azkein nolan izan da. Bai, pixkat gaurkoaz gozatu eta bixer basikoa ez, ja Leganesen aurkako partido hori prestatzen da, partido hortan pentsetan, baina importante izango da, hori ez, jokalarixek deskantzetik, jokalarixek ondo alimentau, alik eta onduen iristeko Leganesen kontrako partidurez, ze partidu hori oso gogorra izango da, seguru. Bai, egisa esan 3 puntuak berrezkoak izan die, taldia hasieratik konfiantza askokin ikusi dut, etxian bakigu oso fuertea gala, eta ezer, 2 egun barru, 3 egun barru beste partida hauku, eta berriro 3 puntuen bilan etorriko. Bai, egisa kanpoan ez dela emaitzak irtetzen, etxean oso konfiantza askokin gala sentitzen, baina, berendau etxean kanpo jokatu, beti esaten duen bezala, taldia konfiantziakin dau, eta etorriko die partidu hona gaur egun dien bezala, eta ezer, segitzera lanian. Bai, komentatu zutena, beti gu 3 puntuen bila juten gara, aurkarixako biak esan jonak izen etxean jokatu, kanpoan jokatu, gu beti 3 puntuen bila juten gara, eta larun batean Leganasen kontra igual izango da. Sí, veníamos de 2 partidos sin ganar, el equipo se le veía con ganas y necesitamos estos 3 puntos sí o sí. Sí, hemos empezado muy bien el partido, luego sí es verdad que hemos metido el gol y igual nos hemos metido un poco atrás, pero bueno, en la segunda parte también hemos salido muy bien al partido y hemos metido el segundo y el equipo necesita estos 3 puntos. Sí, en casa nos sentimos muy bien y vamos a ir a por los 3 puntos y el equipo en casa pues, se siente muy bien y a por ello.